gaur egun hori ez da nabaritzen, baina garai hartan nabaritzen zen piloa, claro. Hango kotxeak ziren handiak, baino handiagoak, orduan ona etorri. Eta gero, hemen egotie be bai, nik goratzen dut hori hurbiltasunaren asuntua. Hau da, ze claro, Caracasen naiz eta gu bizi gu bizi ginen eraikinen, danok ezagunak ginen, zen olako torre handia, ez da? Baina, klaro, alere zuk jakalera irtekeran, jazu ziren anonimo totala. Baina, klaro, hemen ez, eta gainera danak zelan da, atian atepostien giltzegaz, eta edo atea zabalik, tarduen joaten ginen, baina ez da izera, Anabelen etxera, ez da izera, sartzen ziren, baina, gure etxatorri zen, gure paraíso. Hola negoteko eta bai ta soloatik eta zaizer zen jo o superpolita uretzat superpolita.